Ezinik, nik goitik altzetako, vamos, eta oian betxarto, nik geu gehiago egiten da sofan, edo alfombran ganean, oian baino. Eta holandara daz, hori ze, 15 goi urte. Estuve en casa 6 meses, no me podía levantar prácticamente de la cama, mi marido me tenía que ayudar a sentarme al váter, a meterme en la ducha. Ingreso a un cruces con unos dolores insoportables. Es que todo me hacía daño, el pantalón, la braga, el tumbarme, todo. Era un dolor tan fuerte que... No se podía vivir. ¿Qué va? Es que no tenía ganas de nada, ni de comer, ni de nada. Urte bigarrenean tope zeudian, hori ze dekotela, polineuropatias hereditarias, hipersensibles a la presión. Eta pena batzutire emoten zunean, vamos, ezin jo zuzena, ezegaz bere aguanteu, ezegaz berez. Torduen, klaro, ez hausten, ez dauela medikamenturik, enfermedia, hori geixua atxinerik egongo dela. Baina, oinartian, ez dela ezetu. Eta, klaro, hori fibromialgiekaz junteta, osea, insoportableak direla. Vives con ese dolor. Ese dolor es tuyo y ya sabes que, bueno, pues cuando alguien dice tengo una lumbalgia, digo, pobre. Pero bueno, yo tengo una lumbalgia todo el tiempo, a mí me duele todo el rato. Lo malo es cuando ya me duele más, cuando me duele de más. Aitziber, Gurutzetako ospitalean minaren unitatean egiten duzu lan, eta minean abitua zara, egunero min ez dauden pertsonekin lan egiten duzulako. Zure bizipenetan oinarrituta, zer da mina? Mina da esperientzia sensoriala txarra, txarra eta base fisikoa dauka, reala edo potentziala, ez beti dauka base fisikoa. Oinarrian beti ez da, ehunen kalte bat, beti ez daude ehunak kaltetuta. Hori da. Batzuetan prozesu psikologikoak edo emozionalak dauka pazienteak eta hau minaren kausa da. Hori aipatzen zen, emozionala eta sentsoriala, hori da nolabait minaren definizio ofizialean edo aipatzen dituzten bi alderdiak. Fisikoa oso garrantzitsua da, alderdi fisikoa, eta alderdi psikologikoa ezinbestekoa. Hori da, oso garrantzitsua da. Prozesu psikologikoak batzuetan mina gogortzen du, ezta? Eta beste batzuetan prozesu psikologikoak edo emozionalak minaren kausa da. Osea, mina izan daiteke adibidez depresio baten sintoma bat. Bai, izan alda, bai. Eta beste kasu batzuetan emozionalki pertsona bat dagoen egoeraren arabera, min bat era bortitzagoan edo lasaiagoan bizi dezake adibidez. Bai, horrela da, egoera emozionala edo psikologikoa edo soziala txarrak direnean minak gorantza doaz. Orduan zuek minaren kontrako estrategia hori planifikatzen duzuenean, antolatzen duzuenean, gertaliteke ez erantzunik izatea, egoera emozionalak faktore horrek ere baduelako pisua. Beti faktori horiek buruan eduki behar duzu, ezta? Eta ez bakarrik proba fisikoak begiratu, baizik eta beste faktori horiek ere oso garrantzitsuak direnez begiratu beharreko duzu. Entrevistan beti faktore horiek sakondu behar duzu. Esan du orduan mina oso era pertsonalean bizitzen duela norberak, ezta? Norberak modu ezberdin batean bizi duela, baina nolabait neurtu aldaiteke mina. Ezin dugu guk neurtu, pazientea da neurtu behar duena eta berak neurgailua da, bere neurgailua da. Orduan norberak bere minaren maila edo azaltzen dizue, ezta? Nola badukazue, ez dakit, bagian testen bidez edo badituzue horrelako erramintak? Badaukagu batzuk eta erabiltzen dugu, ezta? Eskala bizual analogika da eskala bat, mina neurtzeko, mina neuropatikoan ere neurritzen dugu eta gero ere loa ere garrantzitsua da, nola egiten duen lo eta
eta bar. Orduan faktore guzti horiek kontuan hartuta egiten duzuen nolabaiteko minaren neurketa bat edo, ezta? Ze intentsitateekin bizi duen Bai. gaixo horrek bere mina. Hori da, eta horren arabera egiten dugu tratamendua. Aurrerantzein behar datela, eta aurrera begira bezala, baina, begiratu baina zer, ez dau medikamenturik, ez dau ezer, atara egiten duzu, baina dauz momentu betzuk, nik badinatzut, psikiatria gaze espanintzen egon, eta ontsa beban hau, baina milian bien edo dekotagune beragaz, baina beragaz espanitzen nien itzen izango kapaz, gehizu eurrera eroteko. Eso, la actitud cuenta, no te voy a decir el 50, porque el otro 50 lo ponen aquí, pero sí cuenta mucho. Eso y que me está sentando bien el estimulador medular, que eso es una maravilla. Minaren unitatean, disiplina ezberdinetako medikuek egiten duzu lan, ezta? Bai, batez ere gaude anestesistak, 3 anestesistak gaude, baina gero psikiatra bat ere dago gurekin lanean. Baina guk errehabilitadore batekin eta fisioterapeutekin eta neurozirujanoekin eta traumatologekin ere lan egiten dugu eta haiekin kasuak ere lantzen dugu. Orduan ikuspegi anitzetatik, ezta begiratzen duzue? Bai, noski. Kasu bakoitza. Zein perfiletako pazientea dituzue, zuen gaixoak, zein perfiletako zein patologia dira errepikatuenak? Oso ezberdinak daude, baina daukagu batez ere bizkarrezurreko ebakuntzak txarto joan direnean edo bizkarrezurreko herniak ere badaukagu batez ere, eta gero jende zahar personalduak, ezta? Personalduak, hori da, artrosis garrantzitsuekin batez ere. Gero badaude beste gaixotasun asko, neuralgiak edo buruko minak, ezberdin. Eta horiek guztiak min kronikoak dira? Bai, bakarrik tratatzen dugu min kronikoak. Pentsatzen dut minen sailkapenean edo min mota ezberdinen artean min kronikoa tratatzen zailenetako bat izango dela? Bai, bada. Batez ere min kronikoan memoria ezartzen da. Garunean memoria hartzen du mina kronikoa eta hori oso zaila da tratatzea. Nolabait, garunak gogoratzen du, aurreko minak nolakoak izan diren eta horiek transmititzen ditu? Bai, hori da. Pentsatzen dut mina tratatzerako garaian lehenengo pausoa botikak izango direla, ezta? Eta hor bi multzo handi ditugu, analgesikoak batetik eta anestesikoak bestetik. Bai, hori da. Hasten gara farmakoekin, analgesiko leuneekin hasten gara, baina mina gehiagora doanez, ematen diogu analgesiko potenteagoak. Potenteagoak, kasu horietan opioideak, ezta? Bai, opioideak daukagu. Horiek albo ondorioak izaten dituzte, ezta? Bai, badaukate adibidez, estreñimendua, loa ere. Logura, bai. Kontzientzia pixka bat galtze hori edo, ezta? Argi ez egote hori. Bai, hori da. Eta nola lortzen duzu oreka hori bizi kalitatea eta minaren kontrolaren artean, albo ondorioak pixka bat kontrolpean mantentzeko? Nahiko zaila da, jende gazteetan ez dugu nahi efektu kaltegarri hauek eta horregatik ez dugu opiozioak edo beste analgesiko potenteak ematen. Eta beste teknikak edo beste tratamendu batzuk erabiltzen ditugu. Hala ere, oro har, farmakoek funtzionatzen dute, balio dute mina kontrolatzeko, kasu gehienetan? Bai. Edo askotan? Bai, askotan baliotzen dute eta onak dira. Oraintxe aipatu duzu, botikek funtzionatzen ez dutenean, beste teknika batzuk, beste tratamendu batzuk ere badituzuela, ezta? Bai, baditugu, teknikak, infiltrazioak eta ebakuntzak ere egiten dugu mina kontrolatzeko. Ebakuntzak ere egiten dituzu, ordaz, operazio baten bidez, ebakuntza baten bidez, mina tratatu daiteke?
bai, tratatu daiteke eta, bueno, resultadots onak daukagu.